plaza batek mentsaje asko zabaltzen ditu. Azkenean plaza da herriko zaile. Badago elementu bat gure bezalako baserrientzako, inguru hontako baserrientzako garrantzitsua izan dena eta da plaza. Nik esango nuke plaza bat dela bertsolari batek bertsoa sortuko don leku bat eta entzule batek bertso hori hartuko don leku bat. Herri kiroletako garrantzi ikaragarri du plazak. Zerengatiken, denai gustatzen zau zerbait egiten baldin badu norbaiten aurrea azaltzea. Guia adimeten gaude eta guia ez gaude plazan deusiteko, baina launtzeko bai gaztek etortzen dionea eta benaitzen ga. Eta dakiun ondarra eakusten die eta saiatzen die. Eta zerengatiken, da zertako, gero plazan ateatzeko, gaztek elkar kutsatzen du eta gazte berrik etortzeko, mutilek eta neskak. Onak gaina, oso onak, kriston maile ematen duelakoz. Hemetxe saiatzen die, buru belarri, beti plaza ateatzeko asmoakin. Gabriel Saralegi naiz, Leitzakoa naiz eta gaztetan aizkolaria izandakoa naiz. Gure bezalako baserrintzat bere biziko garrantzia izan du bai lehen eta bai orain. Aldatu dena da, ja ez datorren bezala jende pila bat, baino hala ere uste dut oso garrantzitsua dela mantentzea toki hori. Plazatik desagertzen baldin bazara, ja ez zara existitzen. Ja ez zaude. Gotzone Sestorai naiz, Leitzako Gorritz baserriko alaba eta nekazaria eta gaztagilea naiz. Niretzako pertsonalki plaza bat izan daiteke herriareto bat, frontoi bat, soziedade txiki bat, bertsopote bat egiten denen, kalea bera plaza izan daiteke. Nire ustez historikoki izan da hartu emanerako leku bat izan den bezala, merkatukin izan den bezala edo poteorako izan den bezala, bertsoakin ere hartu emanerako, bertsoa hartu eta emateko leku bat izan du da plaza. Ni Joanes Ilarregi naiz, Leitzarra eta bertsolaria naiz. Holaxe, oso ongi. Ni konturatzen naiz, Leitzako merkadilloa naiz eta orain dekadentzia dagoen, urte askotan izan da biltoki bat inguruko jende askorentzat. Hau da, ostirala aprobetxatzen du jende askok, ateratzeko, gozaltzeko, kafea hartzeko, herri desberdinetako jendek elkartu eta hori topaketa, eta bidenabar erosketa batzuk egin, eta egin beharreko beste gauza batzuk, eta etxera joan ez. Orduan, hori izan da baita ere herritarrarentzat horrelako merkatu eta merkadilloak ez, biltoki edo bilgune bat ez, sozializatzeko. Ez da horren polita gaurko maratila, nik desira bat daukat apala umila, berriro elkargune bihurtu dadila, berriro elkargune bihurtu dadila. Hemen bertso eskolan egiten dozona edo leku eroso baten egiten dozona gero plazan egitea beti oso zaila da. Orduan deserosotasun puntu bat horrek beti ematen dizu. Plazak berak sortzen dizu gorputzaldi deseroso bat, urduritasuna beti hor dago, tentsioa hor dago, eta ez bakarrik jende aurrera ateratzeagatik. Bada igual zuk zure burukin daukezon lehia moduko batez, beti saiatzen aldozon saiorik hobena egiten eta ez konformatzen. Izan plaza erdian, izan baztarrean, pozik ibiltzen... Gaur gainera zuenko gan, ezkurreko plazan eta ezkurreko une karingai maiera. Sentitzen da askotan kezka, ongi nahi hori. Nola dauden denak zuri begira, batez ere ongi nahi hori. Eta sumatzen dozonen, zu itxena izan edo itxen dozona, hain atsegin dela beraientzat, horre ikeragarri betetzen du, Guretzat plaza beharrezkoa da.
Ni behintzat, saiatzen naiz plazara igotzerakoan, nire buruek kokatzen horrez. Ikusi ze jende dago, zenbat jende dago, ingurun zer dago, gero igual erreferentzi bezala ariketaren baterako edo bertsoaren baterako balio diezazuke ingurun dagoen erreferentzi batek berdin dit. Izan daiteke elizako kanpaile edo izan daiteke pankarta bat. Baina, ez dakit hor magia moduko bat beti sortzen da, eta azkenen beti zorratia ateratzen da. Guk hemen Leitzan ez genuen horrelako merkatu bat, baina ondoan bazeuden merkatu oso importanteak eta referentziazkoak, eta ziren Tolosakoa, Ordizikoa eta Irurtzungoa. Asteazkenero merkatua zegoen, ez? Eta plazara joaten ziren, ez? Eta ikaragarri garrantzitsua zen. Nik ezagutu ditudan emakume asko eta gehienak beti emakumeek izaten dira, gehien bat. Ikusten duzu hoientzako sozializatzeko aukera bakarra zela asteazkeneko merkatu hori. Ez da bakarri sostengu ekonomikoa, baizik eta sostengu emozional bat ere ematen do horrelako plaza bat. Izaten den momentu batzu, markatzei zuenak, eta gaztetan itxetozon bideo hortan gelditzen dira betiko grabatuta. Donosti Trinidade plaza, zergatik orduan lehen da bizikoa zenez, 14 urte handik zituen, 13, 14 hortan, eta guretzat herri txiki batetik Donostiraino joatea zen ikaragarri, eta geroan entzutek baginu zen, nola gauza asko egiten ziren, nola gauza asko egiten ziren, da Trinidade plazan jokatzea lehen da biziko aldiz, niretzat izan zen ikaragarri. Los Versolaris seguirán cantando de fiesta en fiesta. Garai bateko irudi oso polit asko daude, bertsolarik plazan tarima txiki baten gainen, bi bertsolari, eroriko dela ematen duen tarima txiki baten gainen, eta bertan beraiengandik metro erdira, izugarrizko jende pili beraiek inguratzen. Askoz gertuko goa igual izan du da historikoki plaza. Bagatozuek zerbitzen zukaldeo. Herri baten bihotza da plaza, denan gertatzen da. Plaza da. Herriko plaza izan da beti herriri bizi eman diona. Batetik da biltokia eta aldi berean da eskaparate bat, hartzeko eta emateko toki bata. Bai plaza dela herri baten memorialeku bat, bertan gertatu izan dielako edo gaur egun igual oraindik ere gertatzen dielako herri mailako ekintza garrantzitsu asko.